Kaixo, nire izena Peio Emeso da, eta Gasteizeko eraldaketa komunitariorako bulegoko teknikaria naiz. Bulego hau, Gasteizeko udalak martxan jarri duen bulego bat da, eta, gaurkoan, 8. webinarrarekin nator, berrikuntzak eta etorkizuneko joerak deiturikoa. Badakizuenez, webinar hau 10 webinarreko talde batean sarturik dago, hau ja da 8. webinarra da, eta, oraindik lehenengo 7 ikusi ez badituzue, hauek ikustera gonbidatzen zaituet, eta, hau ja 8. hasiko gara, eta honen ondoren bi bakarrik faltako lirateke, 9. eta 10. Gaurkoan, 8. webinar honetan, 5 puntu hauek landuko ditugu. Webinarra aipatu duen bezala, berrikuntzak eta etorkizuneko joeraren inguruen izango da, eta 5 puntu hauek landuko dira. Energia merkatuaren eredu berriak, digitalizazio eta tresna adimenduak, malgutasunerako sareak eta biltegiratzea, vektore energetiko berriak, etorkizuneko joerak eta berrikuntza teknologikoa. Lehenengo puntua, energia merkatuaren eredu berriak da. Eta bertan ikusiko dugu nola energia merkatu honetan, batez ere energia komunitateetan, nola sartzen diren teknologia berriak. Azkenean, aurreko webinarretan ikusi dugu nola energia komunitatei esker, sistema zentralizatu tradizional batetik, sistema dezentralizatu batera igarotzen ari garen. Sistema zentralizatu tradizional honetan, daude energia sortzaile handiak, hau da, energia guztia lineala da, bezeroak pasioak dira, hau da. Gaur egun, pertsona guztiak duten sistema zentralizatu hau da. Energia sortzeko puntu handi batzuk daude, eta gero hau, sistema lineal baten bidez, etxetara heltzen da. Eta azkenean, energia komunitatek sistema zentralizatu honen bila daude, hau da, sistema zentralizatu izatea, inklusioa, aktore berriak sortzea eta hauek txikiak izatea, autokontsumo sustatzea, digitalizazioa ezartzea, eta guztia, aurreko webinarretan ikusi dugu, baina orain, hau, etorkizun batean edo teknologia berri esker nola hobetu daiteken ikusiko dugu. Lehenengo sistema, peer-to-peer, energy trading sistema da. Sistema hau azkenean, herritarren ahalduntzea eta demokratizazioa lantzen du, herritarren artean energia erortzea eta saltzea bermatzen du, eta guztiz, segurua eta gardena da. Hau da, zer da peer-to-peer sistema? Azkenean, gaur egun ezagutzen dugun sistema da, guk adibidez energia fotovoltaikoa badakoagu, guk energia sortzen dugu, gure instalazioaren bidez, eta soberakin horrek, hau da, excedenteak deiturikoak, erabiltzen ez dugunak, sarera bidaltzen dugutan, sareak guri diru bat ematen digu honen salmentari esker. Baina azkenean peer-to-peer sistemak bilatzen duena da, zuzenean, excedente hauek beste pertsona batzuei saldu ahal izatea. Sistema elektrikora bidali beharrean. Hau da, adibidez energia komunitate batean, gure zatia ezarrita daukagu, gure kilobatioak, eta beste etxebizitza batek beste kilobatio batzuk. Orduan azkenean, guk helduko da momentu batzuk, adibidez, eguerdiko ordu batetan, non excedenteak izango ditugu, soberakinak. Orduen, soberakin hauek, agian, momentu horretan behar duen beste etxebizitza bateri salduko genioski. Hau da, sare elektrikora bidali beharrean, guk pertsona horreri pasatuko genioke gure soberakinak. Orduen, pertsonen etxebizitzen arteko salmenta egin daiteke. Baita instalazio ezberdinen artean, adibidez, hainbat bloketan badago instalazioa eta bloke bateko instalazioak soberakinak baditu eta besteak behar baditu, hor kontratu batzuk eta akordio batzuk egiten dira truke hori egiteko. Eta hau, zeri esker lotu daiteke, horretarako blockchain sistema dago. Zer da blockchain sistema? Azkenean kontratu moduko bat da. Hau da, blockchain sistemak laguntzen duena da, kontratu hauek ezartzen. Honen bidez, zuk adibidez, 2 kilobatio saltzen dizkiozu zure osokideari, eta hau, blockchain sistemak validatu egiten du, zarratu egiten du, eta inork ezin du kontratu hori eraldatu ez mugitu orduen. Modu honetara guztizko gardentasuna lortzen da, segurtasun bat, eta azkenean kontratu adimenduak lortzen dira. Egiten diren tantzazioak guzti seguruak eta transparenteak dira. Orduen, modu honetara ematen diren datuak gordeta gelditzen dira, eta ez da sare elektrikora bidali bare energia hau, baizik eta pertsonen eta etxebizitzen artean saldu. Beste sistemat energia komunitate virtualak dira. Hau zer da, energia komunitateak fizikoki oin arte ikasi ditugunak dira,
Baina azkenean energia komunitate virtualak antzerako zerbait da. Azkenean, energia komunitate bat sortzea, baina erabiltzaile edo parte hartzaile guztiak fisikoki hurbil egon beharrean, fisikoki urrun egon daitezke eta modu virtualean konektatuak egotea. Hau, azkenean, sarearen eraginkortasuna hobetu egiten du eta pertsonak distantzia ezberdinetan batzea laguntzen du. Adibidez, peer-to-peer sistema edo blockchain sistema, teknologiari esker gaur egun egin daiteke, baina egia da, legediaren arabera, oraindik holako sistemak ez daudela baimenduta edo guztiz regulatuta. Horregatik aipatzen dugu etorkizuneko joera batela, azkenean teknologia gero eta aurrerago doa eta hau saiatzen ari da lortzen, baina momentuz etorkizunari begira planteatzen ari den sistema bat da. Eta guzti hau egiteko, tresna adimenduak behar ditugu, digitalizazioa, eta horretarako ze tresna digital ditugu. Alde batetik, hau eta sartu baino erin hau, komentatu nahi dugu, azkenean energia komunitateak gaur egun edo aurreko webinarretan, azaldu moduan funtzionatzen dute, baina azkenean energia komunitate hauei berrikuntza teknologikoak edo digitalizazioa ezarri eskero, energia komunitate berritzaileak lortuko genituzke, etorkizuneko energia komunitateak, energia komunitatu aurreratuak, eta horretarako sei sistema ditugu, kontagailu adimenduak, data science, IoT sarea, inbertsoreak, analisi plataformak, eta bai. Lehenengoa da, IoT sentsoreak. Zer da, begira. Hau azaltzen zartu baino erin hau, ulertuko genuke hau azkenean, etzeko domotika moduan, azkenean igual, ohitura hartzen ari gara, etxeko sistemak telefonoaren bidez kontrolatuak izatea, eta, adibidez, kalfazioa telefonotik kontrolatu izatea, digitalizazioa da interneten bidez. Azkenean, IoT sarea, berdina da, neurgailu batzuk izatea, kontagailuak, eta hauei esker, denbora erreal negozia aldugu, gure etxean kontsumitzen ari dena eta sortzen ari dena, eta kontrolatu aldugu, modu autonomoan, gailu adimenduen bidez, sorkuntza hau. Gero, bai daude kontagailu adimenduak, hau da, azkenean kontagailu hauek jartzen dira, adibidez, instalazio fotovoltaiko batean, eta horren arabera, kontrolatu aldugu, zein kontsumo izaten ari garen, zein sorkuntzak, zenbat soberakin, zenbat behar dugun, azkenean honek baimentzen digu guztia, denbora real izatea, eta azkenean hau, IoT, agalera aipatutako IoT, sarearen barruan dago, azkenean, kontagailu adimenduen esker, IoT sistema honen bidez, kontrolatu aldugu, eta denbora guztian gure sorkuntza eta kontsumoa. Beste batzu dira, kontsumoa kudeatzeko eta optimizatzeko softwarea, hau da, kudeaketa sistema plataformak dira, non hemen sorkuntza, eskaria, biltegiratzea eta hainbat datu kontrolatuta izan ditugu, eta optimizazio software hauen bidez, kontrolatu daiteke zein kontsumo behar dugun, o beharko dugun, etorkizun batean, edo ikusi zein soberakin izan dugun izan momentutan etorkizunean hor kontsumoak handitzeko edo murrizteko, azkenean, hauek dira optimizazio software batzuk, digitalizazioari esker, guzti hauek kontrolatuta izan alditugun. Gero, bestalde bat ditugu, energia zentral virtualak. Azkenean hau, energia komunitate virtualen antzerakoa da, zergatik, azkenean honek baimentzen digu, hainbat energia berriztagarri iturri ezberdinetatik energia kontsumitzea. Hau da, agian, instalazio fotovoltaiko baten bidez, guzki argia ez dagoen orduetan, ezin dugu elektrizitatea sortu. Beraz, momentu horietan, beste iturri bat beharko dugu. Energia berriztagarri iturria, posizionea daiteke eolika, mini eolika, mini hidraulikoa, eta orduen energia zentral virtualen bidez, energia kudeaketa eraginkorrago bat izan alda. Hau da, zentral virtualenetara hainbat iturri konektatuta daude, eta software edo sistema honek kontrolatzen du momentu bakoitzean zer den eraginkorragoa erabiltzea da. Momentu honetan, instalazio fotovoltaikoak sortu duena, edo momentu honetan eolikoak sortu duena, produkzioaren eta kontsumoaren arabera. Orduen, modu honetan, energiaren kudeaketa eraginkorragoa lortzen da, zerbitzu hobeak eta erabiltzaileentzako irisgarritasuna hobetzen da, eta kontsumitzaileak prosumitzaile bihurtzen dira, hau da, sortu egiten dute energia eta kontsumitu egiten dute momentu oro.
Eta guzti hau nola hobetu daiteke? Azkenean, ohituta gaude gaur egun adimen artifiziala leku guztietan entzutea, hainbat momentutan erabili daitekena, eta kasu honetan, adimen artifiziala klabea da honetarako, azkenean, adimen artifizialak esan aldigu etorkizun batean ze kontsumo espero dugun izatea, edo kalkulatu egiten du bihar zelako eguraldia egingo duen, beraz horren arabera zer den hobeto erabiltzea, edo eolikoa edo fotovoltaikoa, edo nola optimizatu kontsumoa, agian goizea zehar kontsumo gehiago daukago esarrita, baina ez dugu hainbeste behar eta gauean gehiago, orduan adimen artifizialak honek laguntzen digu, kudeaketa automatizatzen, fakturazioa optimizatzen, eta etorkizunean egingo dugun energiaren eskari hori iragartzea. Beraz, guztia lortzeko adimen artifiziala primerakoa da, pizkanaka digitalizazio hau hobetzen joan ahal izateko. Eta gero, malgutasunerako eta sareak eta biltegiratzea. Hau guztia baita, zer eskaintzen du, malgutasun energetiko bat, azkenean, sari adimenduak lortzea edo ingelesez esaten den smart grids horrek lortzea, azkenean malgutasun energetikoa lortzea bermatzen du. Eta zer da malgutasun energetikoa? Definizioa irakurriko dizuet. Sistema elektrikoak energiaren sorrera eta kontsumoa modu dinamikoan, eraginkorrean eta denbora realean doitzeko duen gaitasuna da. Eskaintzaren eta eskariaren arteko oreka bermatuz. Beraz, azkenean, malgutasun energetiko hau lortzeko, zer da beharrezkoa edo nola lortu daiteke, energiaren biltegiratzearen arabera, sare adimenduak edo smart grids hauek baita malgutasun energetikoa lortzen laguntzen dute, sorkuntza banatua edo kudeaketa sistemek baita. Orduan, azkenean, zer dira sare adimenduak edo sare dezentralizatu hauek? Orain arte ikasi duguna. Energia komunitateak, sare adimenduak izango lirateke. Kasu honetan, kontagailu adimenduak, sistema digitalizazio sistemak eta bat ezarrez, sari adimenduak lortuko genituzke. Hau da, sistema txikiak, kasu honetan energia komunitateak, haien sorkuntzarekin, haien banaketarekin, haien inbertsorearekin, kontagailuarekin, orduan, sari adimenduak lortuko genituzke, azkenean, modu honetara kontrola denbora realean kalkulatu alda, da momentu oro jakin aldezagun, jakin daiteke ze kontsumo dagoen eta ze sorkuntza, akatzen bat badago, hauek nola konpondu edo adibidez, energia fotovoltaikoko sistema akatzen bat badauka, funtzionatzeri usten badio, honi esker jakin alko dugu momentuan, honi konponbide bat bilatu, eta Eta, gainera, hau nola lortu alda gero eta sistema hau eraginkorrago izatea, momentu alde batetik lortzen dugu dezentralizazioaren bidez, energia komunitateen bidez, eta lortzen ditugu smart grid edo sare adimendu hauek. Baina gainera oneri biltegiratzea gehitzen badiogu, energiaren kudeaketa eraginkorragoa lortuko dugu. Zergaitik. Azkenean, agian gaur egun biltegiratze sistema oso handiak daude, puntu konkretu batzuetan, agian kontsumo puntatik urrun, baina lortzen badugu biltegiratze puntu hauek txikiagoak izatea eta banatuagoak egotea, azkenean sare hau eraginkorragoa izango da. Zergaitik, lehen aipatutako estedente edo soberakin horrek, momentu batzuetan, ezen baditugu, beste auzokide batzuei, beste pertsona batzuei, peer-to-peer sistemaren bidez saldu, edo sarera bidali beharrean, biltegiratu egiten baditugu, azkenean guk sortutako energia biltegiratzen dugu, etorkizun batean, edo, etorkizun hurbil batean, erabilial izateko. Adibidez, egunean zehar biltegiratu egiten badugu, gauean, argi energiarik ez dagoenean, hauek erabilialko ditugu. Orduan, autokontsumo maila gero eta handiagoa izango litzateke, gero eta uneko gehiago autokontsumituko genuke, eta ekoizpen deszentralizatu hau edo sistema deszentralizatu hau gero eta eraginkorragoa eta indartsuagoa izango litzateke. Gero, beste modu bat bebai eraginkorra izateko, azkenean energia komunitateen barruen sartuta dago, energia berriztagarri hauek hirigunetan integratzea. Azkenean, egia da, kasu askotan, energia komunitateak edo autokontsumerako sistemak inpaktu nahiko handia daukatela, agian mendietan edo landa ere mutan egiten bada, azkenean hauek makroinstalazio fotovoltaikoek edo turbina eoliko handiek
mendietan edo landa eremuetan egiten bada, inpaktu handia daukate. Baina, energia berriztagarri hauek gure hirigunetan integratzen baditugu, adibidez mini-eolikaren bitartez, sortzen diren eraikin barriak sistema honetan adaptatuz, edo adibidez autobusetako markezinak erabiliz, azkenean dituzten estarki batzuk non erabili ditugun, eta azkenean energia berriztagarri horrek sisteman integratzen ditugu hiriguneko sistemetan edo baita, hemen ezkerren ikusi daiteken seinale honen bidez, azkenean badaukagu argia daukan seinalen bat edo elektrizitatea behar duen seinalen bat, energia berriztagarrien bitartez argitzen bada, azkenean sistema guztiz eraginkorrago izango da, gainera bateria bat jartzen badiogu seinal horreri gauean baita energia berriztagarrien bitartez oferitu ahal izango litzateke, eta gero eta eraginkorragoa izango da. Eta gero ze vektore energetiko berriak ditugu, ikusiko ditugu, hain aipatzen diren hiru vektore energetikoak, batzuk izan dituzu, hauek ez dira berriak edo entzun ditut, edo gaur egun ja martzan daude. Baina energia komunitateen barruan, honetan lanean gaudela, vektore energetiko berriak dira. Adibidez, alde batetik hidrogeno berdea. Egia da, hidrogeno berdea edo hidrogeno grisa industria eremuetan orain dela urte asko erabiltzen ari dela eta gaur egun baita, baina azkenean energia komunitatean ez dira momentuz asko erabiltzen. Orduen, espero da hidrogeno berdea, o azkenean da, lortzen da, uraren elektroliziaren bitartez, hortik lortzen da hidrogeno berdea. Orduen, hidrogeno berdea izateko, elektrolizionetan behar den elektrizitatea edo energia berriztagarria izan behar da, beraz, hidrogeno berde hau energia berriztagarrien bidez lortuko litzateke, eta hidrogeno berdea izango litzateke. Eta nola aplikatu hau energia komunitateetan momentuz, etorkizunean planteatzen den modua, mugikortasun partekatuaren bitartez izango litzateke. Nola, azkenean ikusten ari gara energia komunitateetan mugikortasun partekatu hau kotxe elektrikoen bitartez ari dela martzan, baina espero da hidrogeno berdea kotxeetan sartzea eta orduan energia komunitateetan partekatuta izan daiteke auto hori hidrogeno berde hornitua izatea eta kotxeak martzan egoteko hidrogeno berdea erabilia ahal izatea. Beste alde batetik, energia berriztagarrien hibridazioa daukagu, hau baita ikusten joan gara, baina momentuz egia da, batez ere hemen Gasteizen, azten ari diren energia berriztagarriak, momentuz instalazio fotovoltaiko baten bidez azten direla martzan. Hau zer esan nahi du? Momentuz energia berriztagarri bakarra daukagula martzan, gehiengoek hau aukeratzen dutela energia komunitatearekin hasteko, beraz, hibridazioarekin zer espero da, etorkizun batean izatea energia fotovoltaiko hau, baina gero eta energia berriztagarri gehiago izatea komunitate energetikoen barruan. Zergatik, instalazio fotovoltaiko batekin hasi gaitezke, baina ondoren argia ez dagoen momentuetan adibidez gauean edo horrela mini-eolika izatea jarrita, baita biltegiratzea gehitzea, hau da, hainbat aukera izatea hibridazioaren tartean, eta gero eta nasketa gehiago, hau da, ez bakarrik izan dependentzia energia berriztagarri baterako, baizik eta hainbat energia berriztagarri, eta era horretara, hibridazioaren bitartez, energia berriztagarri bat funtzionatzen ez duenean, produkzio horik ez badago, beste batzuk erabili eta hibridazioa lortu. Eta azkenik, azkenian da hiruen arteko aburpen bat, alde batetik daukagu biltegiratzea, egia da gaur egun biltegiratzea badagoela ja gero eta sartuago gure sistemetan, baina ez hainbeste energia komunitateetan. Orduan, espero da, etorkizun batean, biltegiratzea gero eta aurrerago doanean, etorkizuneko sistema bat bihurtzea. Beste alde batetik, mini-eolika, egia da, eolika ohituta gaudela igual ikustera gure mendietan eta landa eremuetan, baina ez hainbeste mini-eolika. Eta hau, estalketan jarri daitekeen sistema bat da, gero eta ohikoago bihurtuko litzatekena, gure estalketan ikustea. Eta azkenik izango litzateke hidrogeno berdea, lehen aipaturiko hidrogeno berdea. Eta bukatzeko, etorkizuneko joerak eta berrikuntza teknologikoak aipatu nahi ditut. Batez ere, aipatuko dena One Stop Shop sistema edo SS plataforma da.
guk eraldaketa komunitarioko bulegotik martxan jarri dugun erderaz deituriko ventanilla única edo leihatil bakarra izango litzateke, hau da, ingelesez One Stop Shop, OSS, izango litzateke sistema moduko bat, non ventanilla única moduko sistema bat, non zu sartu alzara eta energia komunitateen inguruko hainbat aukera dituzu. Bi erabilera nagusi ditu, alde batetik, energia komunitate batean parte hartu nahi baduzu, bazuk hor izena eman dezakezu, apuntatu eta erakutsi energia komunitate bat sortzeko interesa daukazula. Era honetara, zure inguruan, beste pertsona batzuk interes berdina erakutsi badute, plataforma honen bidez, zuen artean harremanetan jarri ahalko zaitezke, nola, ikusi dezakezu, iza osotan interesa duen pertsona bat dagoela. Beraz, berekin kontaktuan jarri, energia komunitate bat martxan hasteko. Zergatik, askotan, energia komunitate bat sortzeko arazoa hor da, talde eragilea sortzeko zailtasunak edo ez dakizun hor daukan interesa eta norkez, beraz, honi esker, ikusi dezakezu, beste hainbat pertsona daudela zure interes berdinekin eta harremanetan jarri. Edo, bigarren erabilera hau da, energia komunitatea sortua dagoenean, zure energia komunitatearen izena duen atal bat sortzen da, non, adibidez, argia energia komunitatea. Orduen, hor, argia energia komunitatearen parte diren pertsona guztiak izena emango dute, eta plataforma honen bidez, energia komunitatearen inguruan egin behar diren lanketa edo lan guztiak egin daitezke. Dokumentazioa behar dugula, gure artean hitz egin, bilera bat ezarri, honen bitartez, egin behar diren plan guztiak landu daitezke. Azkenean baita, hemen hainbat erabiltzeko hainbat aukera daude, alde batetik ikusi daitezke ze jardunaldi egingo ditugun eraldaketa komunitarioko bulegotik. Azkenean, plataforma hau erabiltzerakoan momentu guztian egiten da eraldaketa komunitarioko bulegoaren bitartez, hau da, gu gaude beti atzean guzti honetan laguntzen, orduen, jarriko dira egingo diren jardunaldi guztiak, tailerrak, hainbat albiste, ze material dagoen, material berria sortzen danean, edo publikazioaren bat dagoenean gukor jarriko dugu zuek erabilia izateko, zuek albiste jasoko dituzuen, notifikazioak abizatuz publikazio berri hau egonda, orduen, azkenean formazio plataforma bat baita da, pizkanaka, sorkuntza honetan laguntzeko eta behar izan guztietan laguntzeko. Gainera, chat bat egongo da baita, zure energia komunitateko kideekin hitz egin ahal izateko, zalantzaren bat badago, edo zerbait antolatu behar bada, honen bidez hitz egin ahalko da, edo zuzenean eraldaketa komunitarioko bulegoko teknikarekin harremanetan jartzeko foro bat egongo da, beraz, zure galderak egin aldituzu, zalantzak, eta guk teknikari moduan zalantza horiei erantzungo diegu. Eta, hau izan da 8. webinarra, eskerrik asko beste behin hemen egotearren, eta, zalantzarik badituzu edo One Stop Shop sistema honen inguruan zalantzaren bat badaukazue, badakizu gurekin harremanetan jarri zaitezkete telefonoen bitartez, korrearen bitartez, edo presentzialki etorri gure bulegora, zenda ibilbidearen kokatuta dagoena, Zulo eta Jauregiaren atzean. Eta, lehen aipatu bezala, lehenengo 7 webinarrak ikusi dituzue, hau ikustera konbidatzen zaituet, eta gero, honen ondoren, 9. eta 10. gratuko lirateke, saio guztiak bukatzeko. Beraz, eskerrik asko, eta hauek ikustera konbidatzen zaituet baita. Agur!